Barrutialde Institutu Inator, Gernika inguruko estudio txiki-txiki bat, 250 ikasle baino ez dauzkagu, zorionez, batzutan, benetan. Eta, bueno, ingurun euskalduna, txikia da, baina oso eskola anitza da, DH batxilerra lanbidezik eta danetari daukagu. Eta bueno, lehendik HMH-en sartu aurretik, ba gu ba geunkean ja batxilerren gure proiektu eleanitz propioa txikia, gure txikitasunetik, baina hau agertu zanien, ba pentsatu gendun, ba igual gure helburu moduan izan barzala, eredu eleanitza DBH batetik abiatu eta batxiler bigarren maila arte eskaintzea. Hasiera-hasieratik oso argi uki dugu eredu eleanitza hautazkoa izan barzan gauza bazala. Ez ikasle guztiak derrigortu, ba bakoitzak bere sinesmen, erlijio, baliabide eta bar dituelako, baina hautazkoa. Eta beste alde batetik, bai pentsatzen dugulako motivazio berezi bat. Ez behar da bela ikasle horrek, ez gaitu zen engaina, langilea egiten dabe. Inglesa guk esan duten moduen, ikasle gora 185 euskalduna da, badeko guztorkin gitxi, baina oso ondo integratuak, eta orduen gu gure erronka esan ingeles maila, oinarreti dakarren ingeles maila hori indartzea. Frantsesare irakasten dugu, baina gitxitxu, naguk inglesare ekin dut zau. Guretzako, gure eskolan, ingeles ez irakastea da irakastea, bai hizkuntza eta bai ikasgaia horretan, ez daukagu zalantzarik. Zalantza dauzkagu beste gauza askotan, ba horretan ez. Zailtasunak agertu zaizkigu asko, guk nola bideratzen dugun agertuko dizuet adibide batekin, eta bueno, gure eskolan egindan HMH-eri buruzko ebaluazioa, bai ikasle, irakasle eta bai zuzendari talde eta eskolaren izenean hori azkenerako itxiko dugu. Zailtasunak, ba asko. Hasi kudeaketatik, eskola txikia izanik, talde bat daukagu izan genuen bakarrik, orduan, bueno, ordu kopurua bikoizketetarako esan heltzen, gauza den duen. Prestak eta lana, gero, irakasliek, ordu asko behar dire lan. Hasieran, izugarrizko bertigoa moten da hau, eta ez dakizu nondik hasi, ez dakizu ez dau testu libururik, eta da gero, urte ikas konturatzera zorionez ez dau testu libururik, ze estrategia erabiliko, ja, zaila bada, ikasgai bat irakastie, ikasgai horretan gane, hezkuntza irakatzi behar dut, ze lanengo dut hori dana, da ganera, beste 12 ordu klase mon behar dut, hau, posible da, bueno, ba, ez da, eta, bueno, gu gure bertut eta katxekin egurrera darrai gubentzat. Eta, hasieran beste zalantza batzen zen, ba, eskolen guruaren mesfidantza, zezagun esan mundu guztiaren zako, gurasoak zalantza asko, beldur asko zuten, irakasle askok zalantza zituzten, jasoko dituzte beharrezko edukiak, bai, ez, nahiko izango da, merezi du dau foioi honetan sartziek, zalantza asko sortu zen. Eta, sartu horretik bai eskatu genuen, eta oso argi ikusten dugu guk, elea ikasgai bat, ingelesez edo beste, atzerriko hizkuntza baten irakasteko, oso beharrezko ikusten dugu ordenagailu bat, eta ganorazko interneteko konexio bat eukitean, bai etxien eta bai eskolan. Lan asko egiten dalako interneten bitartez, lan asko. Ze baliabiderik eza baino, internetak dekona, ingelesak dekona da, baliabide gehiegi dauela. Baliabide gehiegi horretan, noberak espezifikoki behar da bezan gauzak ez dauz bilatzen, ainarin, ordu asko behar dire. Eta orduan, askotan bilatzen da bezan gauzak digitalak dire, ez dire papelekoak, eta orduan, rekurs hori, baliabide hori zabalik edukitzea oso importantea da guretzako. Eta hori nola, bueno, ba, nik pixka demonizatuta daukazuen zientzia eta matematikako irakaslean, hasen ez, nik nire adibideak zientziatik abiatuko dut. Aukeratu dut genetikako gaia, DBH laugarren mailan biologian ematen den gai bada. Eta unitate didaktiko guztietan gutxi gora bera eskema metodologi bardina erabiltzen dugu. Lehenengo gaiaren aurkezpena egiten dugu, oso garrantzitsua da. Oso tasunien eta beraien ama edo guraso hizkuntza ez da hizkuntza batean argi eduki behar da zer ikasi behar daben ikasten hasi aurretik. Ezin ibili asmatzen eta zelan egin behar daben eta zelan ebaluatuko zeaken. Guretzako hori oso importante da aurretik azaltzie. Nahiko zailtasun egoten da batzutan gero ere ikastie, zailtasun hizkuntza jartzen da belako, ba, behintzat ze ikasi behar daben argi eduki behiziela. Hiztegia lantzen dugu batzutan hasieran, beste batzutan bitartean,
edukiak, nola ez? Beti proposatzen dugu proiektu txiki bat, ba beste guk ikasetakoa beste arloakaz lotzeko baliabidea delako, eta baita be egunerokoan lantzen ez dituzten trebetasunak lantzen da bezalako. Eta gero azkenik, zorioneko ebaluazioa, gero ia galdera, lehengo galdera horri nire erantzun emoten dutza da, nire iritzi pertsonala. Bueno, basiko gara gaien aurkezpenagaz. Sarri erabiltzen doguz bideoak, gaia aurkezteko bideo laburrek, kasu honetan da The Amazing Double Helix ADN-ari buruzkoa, laburrek dire, eta oso baliagarriak ze gu ni zientziako irakaslean ez, baina enaz filologoa. Ingles ez moldatzen ez, baina enaz filologoa. Eta nire, zizurrazki nire ahoskera, ez da natibo baten ahoskera. Orduen, bideo honek eskaintzen dauzkue gaur amerikar bat izartzea gelan, bihar britainiar bat, etzi australiarra eta urrengoan irlandarra. Benetako akzentuak eta jatorrizkoak direnak, ez? Eta, bestalde, bueno, ba, entzumena lantzen dugu. Baina, ez dan ez nahiko izateen, hau, apoio bat emon behar dutzegu, ba, mind map edo eskema kontzeptual hauek azpidioan, agartzen dana azalduz. Eta baita be, zer ikasiko daben, zertan erabiltzen dan, erakutsiz hori bez genetika, zertan erabiltzen da, majatekotan, medikuntzan, eta bar. Eta ikasgelan, urren gorduetan, zer ikasiko dugun. Hau ia da, benetan ikasiko duguna gelan, zer uki, eta bar. Ondoren azaltzen zaiek, ze lan aurkeztu beharko duten, maiztegia, ze ariketa, proiektua, eta nola ebaluatuko diren. Ba, ze azterketa bat egongo dela, ze agindutako lan eman beharko duten, jarrera hizkuntzarekikoa, lanarekikoa, talde lanarekikoa, zelan hartuko dugun kontutan, hori aurretik. Askotan, gero, lehengo gaia nobeda izaten da, eta hortik aurrera dena errepikatzi izaten da, eh? Baina, bueno, esan da, gera dadila, gero arazorik ez egoteko. Hiztegia lantzeko, bi eratan lantzen dugu, batetik, edukien hiztegia, orain azalduko dutena, eta bestik klasean moldatzeko hizkuntzaren hiztegia. Klaseko hizkuntza bat behar da, ez daukate, handeleño komunera joan nahi dut. Ingeles ez esan behar da, betori emonen behar zake. Eta olako 10.000 gauza, egon isilik, itxibaketan, horre gauza guztizek emonen behar zake ez. Eta orduen, guk egiten dugune da, kursua ziren hasi hiztegi txiki bat, eta urteka bai zeuren hiztegi hori gehitzen doa, eta bueno, bai, helduko da momentu bat, nun ez dan beharrezkoa izango, baina momentuz beharrezkoa da. Eta edukiari dagokionez, adibidez, genetikako gaian eman dizkiogu gai batzu, termino batzuk, gaian agertu ala definitu beharko dituztenak, erantzi aldute nahi dutena, gehiago jarri eta bar, baina, anistasunari arreta jarrez batzutan hau nahiko konplexu izaten da eta ingeles maila beti ez da izaten bardina orduen ba bestera bateko aukerak beba da. Oso, adibidez, picture dictionary delako hau, igual bizualagoa eta errazagoa izan daitekena, edo beste batzuk, kurutze gramak, itzen bilaketak, urkatuen jokoak, nik ez dut ez errazmatu, eh? Hau, dau, egon dau, sarean eta erabiltzen da. Bueno, behin, hiztegiari luzetzen garenean, edukietara jotzen dugu da gure atalik luziena, eta nik bueltatzen az beti hasieran aurkeztutako mind map edo mapa kontzeptual honetara. Eta hemen, klik egin ezkero, daude interneten dauden webune batzuk, nik gaia ulantzeko erabiltzen dutena, hau bereziki da Utahko unibertsitatekoa, eta oso gokia iruditzen zaiguna, ze, adibidez, what is DNA, agertzen da, what is DNA? Oso ondo hauskatuta, let's examine a group of cells in your inner ear. They help support the function of hearing. How do these cells know that their role is to support hearing instead of something else, like making your heartbeat? Okay. Eta ni baino asko hobeto hauskatute, nik ere baino asko hobeto hauskatute, eta bar, beste batzuk ez dira hain interaktiboak, transgenikoen edo bioteknologiaren on hau webune arruntagoa da, baina oso kompletua, testu askorekin, eta bar,
Eta lehen esan dudan moduen, testu liburu ez eukitek baliabidek asko zabaltzen dozku. Zabaltzen dozku, gero zoratzeko beste bai batzutan, eh? Baina zabaltzen dozku internet guztire. Nik dakidana, baina 20.000 bider gehiago dau zarean. Oda, nik bideratu ingo da ikasleak, baina egon hor dau, edukizek hor dau egon. Ariketekaz, eskema bardina, bueno, gero, paperezko bertsioa ezin da falta, ze beti sarea ez da bilondo, informatika gela okupatuta dago laike, eta bar, eta bar. Eta askotan, ikasleak oraindik behar dute papela eskuan, ikasteko, azterketarako, baina zelan ikasiko dugu interneten ez da ikesten, interneta da beste gauza batzutarako, baina ikesteko ez da. Eta babai bada, baina ez da oso ditute. Orduen, papela be izatea, bueno, gure larrialdietarako eta beraien segurtasunerako ba ez da idea txara. Edukiekin jarraitzen dugu eskema bardine. Hemen dauz proposatute eduki bakoitzeko ariketa batzuk, onlineko ariketa batzuk, adibidez hau, da transcription and translation of a gene, gene batek zelan sortzen da aminoazioetatik eta bar, eta oso guztiz interaktiboa da eta guztiz polita, nik marrastuko nebana baino asko politagoa, eta hau beste ariketa mota hau da bagiago igual hizkuntzari zuzendua. Adibidez, honetan, task 3. Agertzen da, utxuneak betetako, da, transgeniko iriburuzko testu bat, listening bat, baina hemen egin behar dutena da utxuneak bete. Bai, eta hube, ez da nik asmaturikoa, sarean topatutakoa baizik. Behin edukiak, ariketak, bueno, gero ariketak barkatu, baina papeletik ez dira, papela behar da, zehantza horre, online egindako ariketak zelan askotan ezin diren gorde, gero behar esaten dabe repasorako eta berpasaketarako euren papeltxuen, euren apunt, euren oinarrize eta hori, eta izaten dabe bai papeleko ariketak. Eta behin, edukiak landu eta ariketak egin eta gero, ba, proiektua proposatzen dugu. Proiektuak izan daitezke mila eratakoak, mila. Artikulu bat idatzi, genen terapiaren aspektu filosofikotik. Aurkezpen bat sortu, transgenikoi buruz, gero rol batzuk emonda debate bat egiteko, edo besteri parik, zuen iritziak trukatzeko, bilatu berri bat genetikari buruzkoa, eta grabatu podcast batean, egin ikerketa txiki bat erentzia eta probabilitateari buruz, nahi dana. Osa, lotu aldugu, nahi dugun, bueno, gaiak emoten daben, arlo guztizetara. Eta, bestalde hori da, gure arloa ikasgaiari dagokionean. Hizkuntzari dagokionean, hemen da momentu aprobetxatzeko. Asko landu dutela, asko komunikazioa eta asko ulermena, bueno, ba, idatzeko artikulu bat eskatuko diet, eta idazteko almena eta idazteko gaitasuna eta ulermena landuko ditugu. Alrebez dela, ba, aurkezpen bat, podcast bat, eskatuko dut, honek emoten dago, albidetzen dugu, konpensatzeko. Baita esan behar da guk barrutealden gure txikitasunean, baina oso argi daukagula eleanitzien dabizen ikaslek ingeleseko talde berezi bat sortu behar dutela. Eta ez listoa badielako, ez. Azkenean, astero, beste epaino, lau, bi, iru, lau, bo, zei, ordu gehiago egiten dituztelako ingelesez. Eta beste behar esan batzu dituztelako ez da besterik. Eta adibidez, artikuloa eskatzeko, nik guk ingelese komiteiarekin koordinatuta gaude, eta ingeleseko klasean artikuloa lantzen dute, edo aurkezpena lantzen dute. Eta baita ere, ingelese komiteiek luzatzen dizkigute olauko guided writingak egiteko, edo idatzi gidatuak egiteko olako ariketa batzuk, gure arlora eramaten ditugu, baina beraiek proposaturiko ikasi ingelesean ikasi dituzten esaldiekin. Adibidez honetan, erabili behar dituzte hauetatik amar, ondo jatorkizenak, plus unlike the majority, ba, iritzi artikulu baterako dire. Some people claim, gero, adjektibo batzuk, amazing, safe, effective, eta cliff sentences batzuk, what I can't understand about, or the thing I find annoying about, da
egiten da scaffolding edo andamiaje hori, hemen egiten da. Behar izan ezkero. Laugarren mailan, ba, estruktura berezi batzuk indartu nahi baditugu, erabiltzen dugu, baina ez da sarri, erabiltzen. Hau baino laburrauak erabiltzen dira edo horrezauak. Bero, gure eskolan oso atsegin dugu etuinin plataforma erabiltzea, beste eskola batzukaz proiektuak egiteko nek dira, gukai bakotxean proposatzen dugu proiektu txiki bat, ordu bat edo bikoa, maksimo, zestau astirik bestela. Baina, bai egoten gara etuinin proiektuetan sartu da baitare, eta hau da, Europako beste ikastetxe batzukin proiektu bat gauzatzen da, eta plataforma honen bitartez komunikazioa gauzatzen da, eta lan egiten dute, eta bideokonferentziak, eta ez dakiz zer, eta bai dakin hor. Orduan gu nahi dugun gaia lantzen dute, eta ganera, ba, ikaslak oso motibatuta dauz, a ber, momentu enten gu gaude, frantses eskola batekin, eturzeko eskola batekin, ingeles ez baina, etuinin proiektu batetan, eta bueno, desiatzen egoten dira, bideokonferentzian usdan, eta bere lagun frantsesak asnoz hitz egingo duten, eta oso motibagarria da, eta erabiltzen dute hizkuntza naturaltasunez, parekoekin, frantsesa dakite beraien beste ingles. Pues venga, aurrera, ondo txarto, aurrera. Eta gero, baita ere, ba, gu badaukagu komenius proiektu bat eskolan, niri ezaitokatzen beste lanbide ziketako proiektu bada, baina oso idea polita da baita ere proiektuak egiteko, segun olkartruka dakartza eta bar. Honekin, guztiarekin, segaiti insistitzen dugu horren beste proiektutan, ba, zientziako klase inglesez ematerakoan, oinarrizko gaitasunak zientziarenak eta hezkuntzaren komunikazioarenak lantzen dugu. Baina proiektuarekin, aukeratzen dugun gaiaren arabera, gizarte eta arte kulturako gaitasuna landu genke edo matematika gaitasuna landu genke, eta beti lantzen dugu gizarterako horretartasunarako gaitasuna, informazioa tratatzekoa, ikateak erabilpen oso importantea, ikasten ikasi, autonomia, eta bar. Orduan, oinarrizko gaitasun asko lantzen da holan, uste dugu guk. Eta ebaluazioa, bueno, guk ebaluaziorako ikasleri moten dizkigu tresna batzuk autoebaluaziorako, edukiak autoebalatzeko eta hizkuntza autoebalatzeko. Hemen adibide batzuk, Hemen daukagu matching pairs bikoteka lotzeko eduki bat eta bere zera, definizioa. Eta bueno, holako ariketa asko dago, nahi ditugun edukia zer ditzakegu, tal, eurek jakiteko dakiten edo ez. Betiko paperezko eduki, oza, autoebaluazio zera, hau badakit, hau ez dakit. Hizkuntzarena, gainaz, enaz gai artikulu bat, eritze artikulu bat idazteko, aurkezpen bat egiteko, zailtasuna dauzkat hemen, zailtasuna dauzkatan, beraien burua neurtzeko azken baten. Eta guk, irakasleok, ikasleak ebaluatzen ditugunean, azterketak egite ditut, ez dugu zurrek esango, eta azterketan dan sortu zitzaigun arazo bat. Hizkuntza ebaluatu behar da, ala ez. Bueno, bai, guzti dugu ebaluatu behar dela. Baina, zelan kalifikatu behar da? Hori da niretzako galdera. Ebaluatu behar dela, bai. Segu irakasteko gauz, eta ebaluatu ezik, ezin dugu zuzendu, ezin dugu gidatu, ezin dugu bideratu. Baina nola kalifikatuko dugu? Bueno, hau doan orain, nire eritzi pertsonala da. Ez teko barruti alde gazerik ezurik, ez zer, nirea da. Nik uste dut, ikasle honek, eiten daben lan estra eta legin estra hori positiboki ebaluatu behar dela. Eta zerbaitetarako hizkuntza kalifikatu behar bada da positiborako. Nik txarto enintzak ausartuko. Zu lan eiten dabe eta lan asko eiten dabe eta hori eskertu behar zake. Hemen eredu txiki bat, hau da genetikako azterketa, txati bat, beti proposatzen dugu edukietan oinarritutako zati bat eta hizkuntza. Horretarako erabiltzen ditugu askotan artikuluak. Artikulu bat jartzen diegu eta bueno, gero artikula zaila bada, galdera errezak, artikula erreza bada, galdera zeltsuagoak, bizkat maila orekatzeko. Eta hemen da hori bakotxa pentsatu behar dau, baina nire ustez positiboki ebaluatzeko momentu edala. Bueno, igual lehenengo ebaluazioan ez, bigarren ez, baina azkenengoan bai, Azkenengoan, seguro. Eta azkenengo ebaluazioa, niretzeko importantea da baita ere hasierako urtetan, da gu melean etzen beti gabez hasierako urtetan, materiala, sortu dugu materiala ebaluatu behar da. Zer, bai edukikiko eta bai hizkuntzarekiko, zer ondo funtzionatu daben eta zer ez. Eta depuratzen joan behar da material hori
urrengo urtean jakiteko, ba, bueno, ba, hau, ez da joan ondo, hau ondo joan da, hau ausko gustatu da, hau ez, eta interesantea da. Eta HMH-erako, bueno, eta hori da nire adibidea, niku klasean egiten duguna, eta HMH-erako balorazioa dagokienez, ba, bueno, ba, ikasleak, posei dauz protestetan, askotan, lan estra horrengatik, baina, bueno, euren, zelan esaten da, euren azarre hori arrokeririk barik, baina arrotasunien bihurtzen dugu, zaten, bueno, zuek, amen, zer, lan gogorraiten zabize, eta aurrera, ez, lan aurreratzen zabize, amendik eta urte batzutara, beste batzuk ingelesa ikasten dugu, eta zuia ikasi dozu, eta, bueno, eurek oso, gustatzen zake, horrako gauzak entzutie, eta irakasle eta esan behar dago positiboki baloratzen dabela proiektue. Bestalde irakasleek, bueno ba, esango dut ikasleak ikusten da bezala komunikazio gaitasuna askoz handiagoarekin eta batez be ez ondo edo txarto. Batez be prestutasuna hizkuntza horretan abiarazteko. Kalera ateratzen dugu zenean Londresera, ez dakin ora, eleanitzeko azten ikasle bati, joan da eskatu metro antik, eta hai, zelako lotxa, ez dakizar. Eta besteri, joan da eskatu eta prastan doa. Egunero, erabiltzen da belako, niri barren dutzu ondo edo txarto. Baina badaki, balgai dala eta aurrera doa. Orduan, alde horretatik ondo, irakasleok baideko keja bat, guretzako formakuntza zuzenik ez dagoela, eta eskertuko genduke, ingeleseko goi mailako formakuntza ez dakit, baina bai, klileko formakuntza bat ez dago, guretzako ez dago. Eta batzutan sentitzen gara pizkat bakarrik hor mundu horretan. Eta gero eta azkenik bekastetxeak ba balorazioa momentuz positiboa egin dau. Positiboa gurasoen aldetik ba plus bat izan delako eskolarako eta txikiak gara, baina bueno, gure txikitasun horretan aurrera jarraitzen dugu eta espero dugu ba egun baten bai DBH baten sartu eta batxiller bigarren mailan urtetan den ikasleek, ba sei urtetan zehar euren hizkuntza trebetasune asko handitzie eta eskaini alizatie. Eta nire partez, besterik ez, hemen dago zu link interesgarri batzuk, mila esker eta urrengo.